Goizeko ordu bata izateko 7 minutu falta diren honetan, gaur eSports Ligako 12. jardunaldian Realak eta Bartzelona jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gauza asko daude esateko, izan ere Reala porrota jasan du gaurkoan ere anoetan, beste porrot bat, naiz eta lehengo astean berdinketa izan zen. Gogoratuko dugu bi taldeak lehenik eta behin nola iritsi diren norgehiagoka honetara, izan ere Realak lehengo astean berdinketa eskuratu zuen Vallecasen 2 eta Bartzelona galdu egin zuen etxean Real Madrilen aurka 1-2, eta kuleak garaipen gosez iritsi dira gaurkoan anoetara, izan ere lehengo asteko porrotak ligatikan oso urrun utzi zituen, eta gaur irabazi izana arnasaldi handia izan da eurentzat. Norgehiagoka oso elektriko hasi du Realak, ikeragarri elektriko. Normalean denboraldi honetan zehar ere horrelaxe ikusten ari gara, ez? Bai Mikel Merino, Oyarzabal, Barrene, denak presioa oso altu egiten, Brais, Zubimendi bai pixka bat atzeraxeago gelditzen da, baina hori guztiek selkulako presioa egiten dute. Horrez gain Amari Traore eta Aien Muñoz ere oso aurreratuak daude beste taldeak baloia ateratzen duenean atzekaldetikan, eta alde horretatikan Reala oso ongi aritu da, eta erabat txiki utzi du lehenengo zatian Bartzelona, iaia kuleak denbora osoan luze jokatzera behartu arte. Kuleek ere Realak baloia atzetikan ateratzen zuenean, eta hori gaurkoan txuri urdinek oso ongi egin dute, baloia atzetikan atera, hortxe zituzten bai Fermin, bai Joao Felix presioa egiten, baina Realak oso bizi mugitu du baloia, eta hala ari da egiten denboraldian zehar ere, eta hori oso albiste ona da txuri urdinentzat. Bestalde, oso aipagarria gaurkoan Take Kubok eta Martin Zubimendik egin duten norgehiagoka, besteak beste. Take Kubok sekulako norgehiagoka egin du, txiki utzi du, lehen ere esan dugu, baina txiki utzi du Bartzelonako taldea, baloi guztiak berreskuratzen zituen, ez zion inori bildurrik izkin egiteko, eta benetan Take Kubo izan da gaurkoan beste behin ere Realaren iparrorratza, eta Martin Zubimendiren inguruan zer esan, sekulako jokalaria dauka Realak, zelaierdi horretan nagusi den jokalaria, baloiaren irteeran ikeragarri laguntzen duena, horrez gain defentsan ere beti hor dagoena lan egiteko prest, eta sekulako jokalaria Martin Zubimendi, eta gaurkoan ere beste behin hori demostratu du Uliakoak, ez da. Gero ordea lehenengo zatian esan dugun bezala Reala oso elektriko sartu da, Oyarzabalek aukera oso bat eduki du, Kunderen akats baten ondorioz Bartzelona benetan ez da ongi sartu norgehiagokan, eta uste dut Madrilen aurka lehengoan izandako akats horiek edo azken minutuko mamu horiek, ez, pixka da zalantzak ere sortuko zituztela Xabi Hernandezen taldean, eta horri ikusi da, ez, Kunderen pase ustel hori Oyarzabal iritsi eta iaia bat eta utxekoa egin du eibartarrak, baina beste behin ere anoetan Marc-Andre ter Stegen izan da Bartzelonaren protagonista, sekulako atezaina da anoetan, gainera nik uste gogoko duela kutxun duela anoeta Marc-Andre ter Stegenek, eta gaurkoan beste behin ere erakutsi du zenolako atezaina den, zenolako doaiak dituen, ezta. Lehenengo zatian esan bezala aukera gutxi izan da, Realak egia da area asko zapaldu duela, baina aukera argiak esateko modukoak oso gutxi izan ditu. Bartzelonak bat ere ez, eta bigarren zatian iaia lehengo lepotik burua, baina egia da Bartzelonak atzealdean beste sendotasun bat erakutsi duela. Nik uste Gundogan ere pixka bat atzerago baloiaren irteerarako eta sartu duela, horrez gain aldaketa batzuk ere egin ditu, ez, 57. minutuan ja Fermin eta Lewandowski kendu, eta Pedri aspaldiko partez itzuli da Kanariarra, kalitate handiko jokalaria, eta Ferran zela iratu ditu Xabi Hernandezek, eta hor bai Ferminek ez du ezer egiteko aukerarik izan, Lewandowskik ere ez, egia esan Realaren nagusitasunak iaia ez die ezer egiten utzi. Eta gero, Pedri eta Ferranek, Pedrik batez ere oreka eman dio Zelaierdian Bartzelonari, eta gero esango dugu zer egin duen, ikeragarria izan baita.
eta gero berriz Ferranek hor presioa egiten ez gehien bat, baina gaurkoan ere baloiarekin oso deseroso eduki du Realak Ferran, eta hori egin batean Amari Traore 73. Minutuan aldatua izan den Amari Traoreren eraginez izan da oso partida ona egin du maliarrak, oso erne egon da atzeko lerro horretan haien Muñoz bezala, eta benetan Realak alako egaleko jokalariak izatea oso garrantzitsua da, batez ere atzealdeko kontzentrazio hori mantentzeko. Horiek izan dira aldaketarik esanguratsuenak, eta gero esan bezala norgehiagoka aurrera joan den enean, jada pixanaka Realaren gasolina ere itzaltzen joan da, erabat gastatzen joan da, eta 73. Minutura arte Imanolek ez du aldaketarik egin. Hemen matiz txiki bat egin nahiko nuke, eta matiz hau da, Imanolek eta nik uste nahiko zalegoaren artean eta nahiko edatuta dagoen iruzkin badela, ez da, Realak atzekaldean ez orokorrean, B plantilla nahiko kalitate baxukoa ez, baina A taldearekin alderatuta kalitate baxukoa dela. Hain talde ona du Realak, ligako onenetakoa esango genuke. B taldekoek oraindik ere asentatu beharra daukatela, ez da, bai Arsen Zakarianek, Sadikek, Carlos Fernandezek, Momotxok, eta hori izan da, bigarren zatian Realari falta izan zaiona, eta behar bada Bartzelonak gehiago daukana, ez? Kasu honetan Bartzelonaren aldaketak Lamin Jamal eta Rafinha izan dira, hauek jokalari oso teknikoak, oso azkarrak dira, eta Realarenak oraindik behar bada asentatu ez diren Alitxo eta Carlos Fernandez, ez? Orduan hor ere aldea egonda, eta hor jada hasi da, esan dugun bezala, Realaren gasolina pixkanaka gastatzen, eta azken 5 minutuetan egia esan Bartzelonak norgehiagoka osoan egin ez duena egin du, eta 82. Minutuan, Ronald Araujok hasieran epaileak balio gabetua utzi duen gola egin du Ilkay Gundoganen pase ikusgarri baten ostean, eta ja Realeko atzealdea eta talde oso akituta zegoenean buruz Alex Remiro gaindituz, eta horixe izan da norgehiagokaren amaiera krudela benetan Realarentzat, barneratzea kostatuko dena ere, eta Imanol Alguazil oso haserre agertu da norgehiagokaren ostean prentsaurrekoan, baina honek ez du etenik, epailearen inguruan zer esango dugu gauza gutxiago gaurkoan esateko, behar bada penalti beren bat jandu hor, eta gero Araujo hori ere behar bada txartelen bat edo beste atera beharko zion, baina kontua kontu nik uste Realak epailearen lana baino autokritika gehiago egiteko badaukala, eta autokritika hori bere alakoan egin beharra dago, izan ere asteazkenean jokatuko du Benficaren aurka, ia ez du margenik Imanolen taldeak, eta beraz ikusiko dugu zer gertatzen den norgehiagoka horretan, eta noski hemen ere analisia izango zu esan bezala porrot mingarria gaurkoan anoetan, Realak huts Bartzelonak bat, Ronald Araujoren golarekin. Hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.